sari hau, ez dela gainera edozein sari, disko honena. Aurten irabazlea, Gaztea sariak, 2023an, Adore Kemena Kuraia, Zea Maiz. Zea Maiz! Aiora eta Piti in the house! Hauek dira Zea Maiz! Musutxo bat eman diogu elkarri, Aiora? Musutxo bat eman diogu elkarri. Bai. Bueno, jo, eskerrik asko, benetan ez gendun espero, egia san, eta, bueno, eskerrik asko dan hori, botoa emondu zuen dan hori bebai, eskerrik asko, bueno, eta, bueno, 25 urte eta gero gurekin egon dan jende guztiari bebai, eskerrik asko, eta beste barik. Venga. Atzin, bakizue nola tarteka ibili gara, pandemian eta bueno, eskertzen da bapaten olako esfuertzu honetatik gero sari bate jasotzea. Eskerrik asko den hori. Zorionak. Eta zorionak Zea Maiz. Eta segi diskoak egiten.